bizikletari dagokionez, normalean ematen du denak dakitela bizikletan ondo ibiltzen eta erresa dela, baina hainbat gauza lantzea asko komeni da. Beraz, baita ere bizatitan banatzen dugu bizikletako saioa. Azten gea, teknika eta abilezi ariketak lantzeko ariketak egiten. Adibidez, oso garrantzitsua da gure gaztetxoei erakustea nola igo bizikletara, noiz jetxi eta nola jetxi, kanbioak aldatzen, aldapa iritsi aurretik, rektan nola joan behar duten, ez? Horrelako gauzak emate dute txorakerik, baina nahiko garrantzitsuak dira ariketa egitea hori dena lantzeko. Eta, bueno, ekilibrio ariketak ere egiten ditu, kurbak nola eman, hankanu jarri ez eroritzeko, eta hainbat horrelako gauza. Beraz, hori argi dutenean, saiatzea jolas divertigarriak egiten, bizikletatik igotzeko, jeisteko, kurba ondo emateko, adibidez, konoak eta txinoak erabiliz, zirkuito bat montatzen dugu, eta zigzagak egiten dituzte, buelta batzuk, ekilibrio pixka landu, eta horrelakoak. Gero normalean, saiatzen gea aterpetxetik ateratzen, Zarauzko kanpinea, edo Orioko hondartza inguruta, eta hola, umeak praktika jartzen dute ikasitako guztia, eta kanbioak adibidez aldatzen dituzte aldapa datorrenean, aldapa bera dagonean, eta baita saiatzea kaskoa eta dorsala nun jarri erakusten, ze dana dakigunez dorsala gatzean joan behar du bizikletan goazenean, eta korrika goazenean aurrera. Beraz, holako gauza guztik argi lagatzen dizkiogu gure gaztetxoei, triatloi egunean dena ondo egiteko.